Bai, Alberto, eta bigarren galdera ez. Agian Euskal Herriko lehen sektorearen etorkizuna ziurtatzeko, elikagaiak lehen sektorean sortzen diren balorei gehiago lotu beharko genituzke. Euskal Herriko elikagaiek ez dute behar merkatuan aritzeko mezuen eta marken berrikuntza hori. Hau da, ez ditugu mezuak mugikak erakutsi digun bidetik berritu eta sozializatu behar. Azken finean, galdetu nahi dudana azkenean, innovazioa zer da, teknologia soilik edo hor beste innovazio mota asko daude ez direnak lantzen, ez? Merkatuan aritzekoan adibidez, ez? Bai, bai, galdera ona, eta bai, maiuskulaz bai, esango nizuke, horixe. Galderak iragartzen digun hori bai. Balorea ordea, guk euskaldun bezala nik baserrian ikusten dut, balorea. Gero baserritik atera litezke gaztainak, sagarra, landareak, asuri, arkumak, okela, esnea. Baina balorea, eta nik uste aintzakotzat hartu ez dana, geure baserrian zegoen. Zegoen esaten dut, galtzen ari geralako, baina oso aburu. Orduan, esaten zuen sozializazio hortan, guk ez dugu jakin kokatzen baserria. Baserria 50ko hamarkadan, 60ko hamarkadan, hemengo enpresak egin zirenean, baserritarrak erretilaz egin zituzten eraikinak. Baserritako seme-alabak joan ziren industriara, eta industria heldu zioten. Industriak beraz, ez dakit kendu edo guk aportatu dugu baserritik eskulana, giza lana eta lurrak ere. Baratze lurrik hobenak industria jartzeko. Gaur industriak, turismoak, hezkuntzak, baditu, atal horiek badu baserriari buruz zerbait egiteko. Elkartu eta landu beharko litzeke, baserriek galtzen utzi behar dan gizartean, edo betiko marka eta kilometro zeroarekin eta bertakoarekin eginda ote dugun. Ez, aldatu egin behar da. Pentsatu egin behar da, aztertu egin behar da, non kokatzen geran, argazkia egin eta argazki hori moldatu. Baina baserritarrok ezin dugu. Gu badaukagu balore bat baserrian, baina gure produktoa gizarteon elikatzeko modu egokian, modu duinean, Pepek esaten zuen bezala, ez gehiago eginez baino, egindako errespetoz eta gure denbora aprobetxatuz. Hori gizarteari transmititzen badiau, ez bakarrik elikagaiak baizik eta gure denbora eta gizarteak berdin. Ezin du ies egin baserritik. Baserririk existikutugu ez balitz bezala. Orduan hor badaukagu zer egin bat, eta hortik datoz markak, esanak, komerzializazioa deitzen diogun teknika, taktika eta prozesuak. Hortan ez naiz aditua, baina pentsatzen dut baloreak bakoitzak bere atalean mailan gainean jarri eta guztion arteko lotura horrek nik uste dut aurrea begira Euskal Herri txiki hontan lehen sektoreak ondorioa izan behar luke, baina beste bide batetik. Ezin dugu kanpora begira lan egin, ezin dugu esportaziora begira egin. Zergatik, gu oso importatzaileak gara. Eta esportatzen egiten duguna, lehen gaietan, akats handi bat egin dugu. Nik ez dakit balbuletan edo beste industrializazio gaiak, bai, esportazio beharko dute. Lehen gaiak, gaur egun dauden modak eta tendentziekin, guk beste eztabaida bat eraman behar dugu. Eta ez gera Suiza, ez gera izango, baina bertakoari balorea emanez, kanpoti datorrenari erakutsi behar dugu, gu pixka bat ezberdin jokatzen dugula, industrializazio eta masifikaziotik. Hori da nire pentsaera. Eskerrik asko, Alberto, elkarrizketaren gatikan eta gogoeten gatikan. Ez horregatik.